Bueno, ikusiko dugu nola sortu posta elektronikoen zerrenda edo talde bat Gmailen. Horrela, mezu bera bidali ahal izango diezu nahi adina lagunei, ibili behar gabe bakoitzaren helbidea idazten mezu bakoitzaren, ezta? Orduan, pixka bat enrebesatua dirudi, baina nahiko erresa da. Gmailean azken bertsioarekin aituko gara, aurreko bertsioetan igual diferentea ezberdina zelako, baina bueno. Gaur egun, egin behar duzuen lehenengo gauza da, zuen, noski, Gmail kontu bat eduki behar duzuen. Orduan, behin Gmail kontua zabalduta, edukita, joan behar duzuen zuen kontakto atalera, bai? Hemen daukazu helbidea. Orduan. Eta hemen agertuko zaizkizue zuen kontaktuak. Gauza zer da? Zure aski ikasleak oraindik ez direla zure kontaktuak. Orduan, bi modutara egin badaiteke ere, lehenik eta behin sortuko dugu taldea, eta gero joango gara kontaktuak gehitzen. Ados? Orduan, egin behar duguna da, sortu etiketa, eta hemen jarriko dugu, bat, 2018 adibidez, nahi dugun izena, bai? Bueno, badaukagu taldea. Orduan orain, taldea klikatuko dugu, eta hemen agertu beharko lirateke taldeko kide guztiak. Nola ez dakagun kiderik, ez da inora agertzen. Bueno, hasiko gara jendea gehitzen. Gehitu, bai? Orduan, bai? Eta sartu helbide elektronikoa. Eta ikusten duzu, automatikoki ja taldean dago. Bueno, hurrengoarekin. Hemen datu pilo bat agertzen dira, baina oski da izen bat eta helbide elektronikoa jartzearekin. Ez eman Googleri eskatzen duena, baina informazio gehiago. Bai? Eta hortxe daukazu. Horrela egin behar duzue, banan-bana, taldea sortu arte. Behin hau eginda, orain ikusiko dugu nola bidali mezua bordoan. Joango gara gure posta elektronikora, sakatuko dugu idatzi, klikatuko dugu hartzaileak honen gainean, bai? Eta agertuko zaigu, kontaktuak hautatzeko, edo nire kontaktuak kontan agertuko zaizkigu gure taldeak. Orduan, bat 2018 izan sortu duguna, esango dugu denak hautatzeko, edo agian bakarrik batzuei bidali nahi digu, orduan bandan hautatuko genuke, baina printzipioz interesatuko zaigu talde guztiari bidaltzea, orduan hautatu guztiak, txertatu, eta ikusten duzue, izan daitezke 2, izan daitezke 10, izan daitezke 20, izan daitezke 100, bai? Beraz, hau da modua, mezu bakarrarekin, abisu mordo bat emateko gure ikasleei, esan bezala, gure guneak eta batez ere gure posta elektronikoak huts egin duenean.